1960-tik 2011 bitartean, 20.000 biztanleko sakanako eskualdean 159 Espainiako estatuko poliziaren torturak pairatu zituen. Herrigintzan aritzen diren bertako herritarrak kasua argitu nahi izan zuten, eta horren fruitua da argitzen, torturaz argi hitz egiten dokumentala. Horren xehetasuna jakiteko gaur 25. fotograman Manu Gomez. Aixo, Manu? Atxaldeon. Atxaldeon, ondo? Ondo, bai. Bai. Zuek dokumentalean bertan aipatzen duzue, isiltasuna omen da torturaren aliaturik aproposena. Horregatik erabaki duzue dokumentala hau sortzea? Bueno, dokumentala hau sortzearen lehenengo arrazoia izan zen Arbizuko herritar batek, Fran Baldak, zuk orain eman dituzun datu horiek eman zizkigun, eta esan zuen, hau nola baitere, honekin zerbait egin behar dugu. Eta izan zen erdi taberna, erdi plazako giroko elkarrizketa bat, eta ikusi genuen bai pixu handiko datuak zeudela, eta bildu egin behar genitula, eta hortik abiatuta atera zen egitasmoa. Hasieran oso xumea zen, eta potoltzen junda poliki-poliki. Aipatu ditugu ez, 159 pertsonak pairatu dituztela torturak, eta kolektiboan sortutako proiektu bat da, Mikelatxo Urbi taldea edo behintzat kolektiboari izen hori jarri diozue. Nortzuk osatzen duzue? Bale, begira, lehenengo gauza emandako datua da 2020an daukagun datua. Geroztik batzu gehiago ere plazaratu dira. Besteak beste, gure izango dira orain arte ateratakoak. Ez dakigu ziur zenbat diran. Horiek ziur bai, eta hortik gora egongo dira. Eta zeintzuk dira, pues begira, esan beharra daukat, hasiera batean taldekideak ginela 6, Fran Balda izan zen ideia bota zuena, eta ondoren ibilbide honetan istripu batean hil egin zitzaigun, orduan, pues bera galdu genuen bidean, baina bera ere taldekide bezala aipatu beharra daukagu bai edo bai, eta gero beste bostak, Unai Razkin, Luis Quintana, Aitor Karasatorroe, eta Juan Cruz Aldasoro, eta ni. Horiek osatzen dugu nola baitere, Mikelatxo Urbi izenpean jarri dugun talde hori. Eta hortik aurrera jende askok egin du ere lana auzolan handi honetan. 2019an hasi zenuten proiektua okerrez baldin banago, pentsatzen du Franek orduan komentatuko zizuela edo agian lehenago? Bai, ideia ordun. Ideia ordun. Diru bilketa hasi genuen 20ean, eta 5 urte behar izan dugu dana gauzatzeko. Hori da, herritik herriarentzat, ez, orduan? Bai. Crowdfunding bat egin zenuten, okerrez baldin banago? Bai. Diru bilketa, ikusi genuen, ez genuela diru gehiegi behar ere proiektua aurrera ateratzeko, baina gauza txukun bat egiteko beti behar izaten da, zerbait. Eta orduan, 3 ate jo genitun. Lehenengoa izan zen herri udaletara jo genuen, eta udaletan diru laguntza eskatu genuen. Sakanako ia udal gehienek eman ziguten dirua. Ondoren, ahoz abaltzen hasi izan, ez batzuk ere zuzeneko ekarpen batzuk egin dizkigute, baina batez ere egin genuen crowdfunding bat. Proiektua aurkeztu genuen, eta proiektua aurkeztu eta gero, 300 bat lagunek musutruk jarri dute beraien alea, beraien dirua. Eta horri esker atera dugu aurrera. Hor dago, kolektibotasunaren muina, hori bai. Hori ere auzolana da. Hori da, orain esan duzu bai. Edukia pixka bat sakontzeko, 30 lagunen lekukotza jaso dituzue bertan, eta lehenengo minutuetan, zuek argitzen duzue, unilazgarri batzuk ere jaso dituzuela, ikusten da jendean egarrez, malkotan egia barruko minak, zauriak, orain ikan sendatu gabe daudenak, bertan dirautela, eta zuek idatziz bertan dokumentalean jartzen duzue, une gogorra bizi izan dituzuela, eta hori sentsazionalismoan ez erortzeko modu bat da. Hau da, agian irudiei bat jarri zenezake pertsona bat negarrez, baina zuek erabaki duzue irudiek kendu eta hori autu bat izan da, esanez, ez dugu erakutsi nahi inor sufritzen baizik eta konstiente gara hemendik min handia dagoela eta idatzi egingo dugu. Bai, begira, guk iruditzen zaigu dokumental hauetan jendeak izaten duela pixkat bildurrezko pelikuletan bezala, ez? Bildurra pasatuko ote duen edo mina pasako ote duen
sensazioa egon daiteke pelikula osoan zehar, dokumental osoan zehar. Eta erabaki genuen, erakutsi behar genula baietz, hori bizi izan degula, baina dokumentala ez dijoala hortaz. Eta orduan bai egiten dugu etenune bat, ateratzen dira irudi batzuk ikusi, eta horri idatzita utzi genuen, hemendik aurrera hau ez da errepikatuko dokumentalean. Nola baitere, ikusi lasai, hau eukidegu, baina hemendik aurrera ez da azalduko. Eta 30 lagun horiek gerora zer esan dizute? Proiektuaren parte izan direnek zer esan dizute? Ba begira, oso eskertuak daude. Bai. Eta horre pozez betetzen gaitu. Ez da erreza zure barrena ustutzea eta mikrofono baten aurrean. Eta ondoren guk esaten genuen boa. Eta hauek nola biziko dute hori ikustea. Eta egin genuen azan pase pribatu bat, beraientzat bakarrik, lehenengo pasearen aurretik, horre euki genuen denetarik. Negarraldiak, euki genitun besarkadak, euki genitun, ez dakit bakoitzak bere anekdota gehiago kontatu zituzten, eta hortik aurrera jaso deguna hori da, eskerrona. Eta horrek betetzen gaitu asko. Dokumentalak lagundu du talde hori kohesionatzen edo elkartzen? Hombre, neurri batean bai. Orain elkarri ikusten dugunean, badago beste begirada bat, beste sentsazio bat. 30 lagun hauez gain, aditu batzuk ere izan dira bertan. Horietako batzuk dira Sergi Porteli magistratua, Amaia Izko eta Inigo Irun abokatuak, Martxelo Otamendi kazetaria eta Berriako zunarioia, Ainara Irazoitz eta Amaia Andreu psikologoak, Laura Pego kriminologoa eta Iñaki Gaina historialaria batzuk aipatzearren. Hor daude denak, Bai, zergatik adituen parte hartzea? Begira, gertatu zitzaigun, hori dana grabatu eta gero esan genuen, hau ez da historia lokal bat. Hemen Euskal Herriko gertuko pasarte bat kontatu dezakegu. Eta erabaki genuen adituen gana jotzea, bakoitza bere arlotik, historia osatu eta azaldu zezaten. Eta adituen jarrera izan zen oso ona. Ikusi zuten, zer genuen eskuartean parte hartzea erabaki zuten. Hoiek ere auzolanean, hoiek ere musutruk, hoiek ere eskerronez, eta orduan horregatik esaten dugu dokumentala ez da sakanakoa, ez dala sakanakoa. Euskal Herriko historia kontatzen dugula. Eta sakanatik kanpo ikusten bada jendea bere egingo duela. Uste dugu pisu handia dutela aditu hauek bai. Bai, iazko urtean estrenatu zenuten dokumentala, gutxi gara bera. Ordutik ona izango zen iruzkinak egiteko hastia eta jendeak ze esan dizue? Hori ere pixka bat argitu behar dugu. Iazko urtean egin genuen lehenengo pase pribatu bat. Eta hor aurkeztu ote genuenaren iritzia dago. Baina bukatu, martxoan bukatu dugu. Aurkeztu genuenean, bai. Bukatu gabeko proiektua aurkeztu zenuten? Bukatu genuen, baina arazo batzu genitun. Arazoak ziren, 3 minutu irudi lapurtuekin egina zegoela, komila tartean. Lapurtu edo, legeztatzeko bidean zeuden irudiak ziren. Nodotik hartutakoak eta beste kazetari batzuei hartutakoak. Hoiek legeztatzen burokrazia movida hundietan sartu ginen, eta ez egon modurik. Eta orduan moztea, erabaki genuen hoiek danak kentzea, kendu ditugu danak, orain binetekin eta hola aldatu ditugu, eta azkenik erabaki genuen laburtzea. Dokumentalari 7 minutu kendu genizkion. Orduan, bukatu zen martxoaren amaieraldera. Tira, orduan, zan daiteke, zinemaldian... Estrenoa da Euskal Herrian. Ongi. Bota dugu behin bakarri bukatua. Eta Barcelonan bota genuen. Orduan, da, ofizialki orain estrenoan Euskal Herrian mintzat, zuentzako zer da Donostiako zinemaldi internazional batean horrelako dokumental bat aurkeztu ahal izatea? Azteko izan zen sorpresa oso handia. Izena eman genuen azken egunean. Izen emateko epean azken egunean,
ordaindu genuen ordaintzen diran tasak, eta hori dana. Eta, bueno, esan genuen zergatik ez. Eta notizia jaso genuenean izan zen oso sorpresa handia. Poza handia, besteak beste hori. Gu ez gera zinemagintzako profesionalak. Taldean baditugu ikusentzunetan lan egiten dutenak. Baina ez gera olako profesional batzuk eta zinemaldiak gure dokumentala aukeratzeak nolabait ere kalitate zigilu bat ematen dio. Eta iruditzen zaigu, egia da saiatu gerala lan ona eta sakona egiten, baina iruditzen zaigu hori dala nolabait ere konfirmazio bat. Orduan, ospatu dugu, poztu gera, eta, gozatzen ari gara. Baze, ona, Manu, hori entzuna alizatea. Besterik gabe, gure aldetik onaino, badugu oparitxo txiki bat zuretzat. Eskerrik asko. Herriako lantaldearen izenean, hemen barruan dago oparia, ireki eta ea zer. Lotxa ematen dit, Hombre, honek ez dit ematen hain beste lotxa. Erabiliko ditut eta, hombre, eskerrik asko. Hori oparia proposa, erabilgarria behintzat. Bai. Balio duen horrelako bat. Beraz, Manu, eskerrik asko, gure gana etortzeagatik eta argitzen dokumentalaren parte izateagatik. Ea honek ere munduan barna bidaiatzeko aukera izaten duen. Eta hori, eskerrik asko baita zuei ere kamararen bestaldean egon zareten hoi. Eta baita errealizazioan ibili diren Lara Madina Beitia, Ainara Rodil eta Nagore Arin lankidei. Beste bat arte.